Eta gaurkoan sindikatu kontuekin aurrera jarraituko dugu, ESK sindikatua hobeto ezagutzeko aukera izanen dugu Nafarroako bozeramailearen bidez, Iratxe Alvarez, arratsalde honetan etorri xaloara. Arratsalde hon zuire. Bueno, konta iguzu batzuetan beste sindikatu batzuen izena gehiago entzuten dira, baina zuenak ere badu presentzia Euskal Herrian. Noiz sortu zen ESK sindikatua eta zer esan nahi dute bere hitz horiek? ESK sindikatua da ezker sindikalaren konvergentzia, esan nahi du, eta berez 70. hamarkadan sortutako sindikatua da, printzipioz Nafarroan sortutako sindikatuan, ez da gero edatu Euskal Herri guzti, bueno, Hego Euskal Herri guztiari hobeto esan da. Komisiones Obreras garai horietan Nafarroako zuzendaritzan zeuden pertsonek ez zuten bat egiten eramaten ari ziren politikekin, trantzizioaren mesedetan edo nahi zuten hainbat erabaki hartu eta ez zuten onartu pertsona hauek eta komisionesetik joan ziren eta batzuk ESK sindikatua sortu zuten. Geroago beste garai horretako sindikatu erradikal horietako batzuk gehitu ziren gure proiektura eta, bueno, hortik sortu zuen gero bai egia da 10 urte geroago, 80. urtean gutxi gora bera, Komisiones Obrerasen ere gelditzen zen eskerre sindikala deiturikoa alde egin zuela eta ESK-an sartu zela ere. Eta gero Nafarroan, zoritzarrez 2010ean estizio bat izan genuen, eta parte importante bat alde egin zuen proiektutik, baina bueno, ESK mantentzen da Nafarroan ere, naiz eta pisu handiagoa izan EAen. Baina bueno. Osan, zeintzuk dira sindikatu honen baloreak? Aldatu izan dira 70. hamarkada horretatik? Nik uste dut gutxi aldatu direla, zentzu batean. Batez ere, ESK-aren ezaugarririk garrantzitsuena niretzako da oso lotura estua izan duela beti mugimendu sozialekin, sindikalgintza bai, eta sindikalgintza egin dugu ahal izan dugun leku guztietan, eta presentzia izan dugun horietan, baina mugimendu sozialetik oso gertu egon gara beti, eta horregaitik gure hausnarketak eta hildoietatik doaz. Adibidez oso defentsa sutsua egin dugu oinarrizko errentaren aldekoa, adibidez, eta gu ja aspaldin gaude horri buruz hitz egiten, eta mugimendu sozialetik hain gertu egotea ere eman digu sindikalgintzan beste modu batzuk edo aztertzeko eta egiteko. Oso sindikatu burokrazia gutxi duen sindikatua da eta oso parte-hartzailea. Guretzat oso importantea da jendeak, esaten da militantzia edo borondatezko ordu horiek, hori, batez ere nik uste dut hori dela bere ezaugarri nagusienetariko bat, eta gainera ez dugunez agian beste sindikatu handiagoak duten kapazitate hori eguneroko lana, oso gertu gaude arazo txiki horietatik, ez gara sartzen agian negoziazio handi horietan, baina egunerokotasunean bai egoten garela langilearen ondoan. Negoziazio handi horietan sartu ahal izateko behar da jende desente, ez? Jende desente, delekatu asko, eta ez da gure kasua, ez? Baina, bueno, pixkanaka. Ez dugu hori baztertzen, ona da ere sindikalgintza indartsua egotea, eta beharrezkoa da, baina, garena gara, eta, Lehenago komentatu diazu moduan ere, beste sindikatuekin harremanetan zuzenean zaudete, ez? Bai, beti, batez ere, ESK-aren kasua historikoki oso harreman estua izan du Esteila sindikatuarekin, gu adibidez ez dugu hezkuntzan ez gara sartzen, Esteila sor dagoelako eta ideologikoki nahiko gertu ere gaude, orduan ulertzen dugu haiek okupatzen dutela ere nolabait, ez? Atal hori edo, baina horretatik aparte,
Guretzat oso garrantzitsua da langileen arteko batasuna, eta sindikatuen arteko harreman on horiek edo harremanak izatea batasun horrek ekartzen baldin badu ongi etorria. Eta, aipatu dut Estelaz, baina baita ere karta sozialean gaude LAB eta ELArekin batera, Estelasekin batera ere, hemen Nafarroan oso harreman ez ditugu CGT-rekin, adibidez, hor parlamentu sozialean, beti saiatzen gara batasun hori lortzen eta gehiago garenean indar gehiago daukagulako. Osan, zuen sarea batez ere Hego Euskal Herrian, zabaldu duzu? Bai, Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban, eta gero Nafarroan ez izan zenetik, egia da askoz txikiagoak garela, txikiak baina ausartak hori bai, orduan erabaki genuen Nafarroan sindikatua mantentzea, batez ere ez dugulako ulertzen Nafarrorik gabe Euskal Herria, ez? Orduan nolabait agian aukera politikoa izan zen sindikala baino gehiago, baina hor jarraitzen dugu eta mantentzen gara momentuz. Osan, oraintxe bertan eskuartean duzuen kanpaina nagusia, martxak 8 emakumearen nazioarteko eguna ospatuko da, eta honen harira kanpaina bat ja duela hilabete batzuk hasi zenutela, ez? Bai, datorren astean aurkeztuko dugu Estelasekin batera, Biokaman komunean egindako kanpaina bat da, eta egia da gure sindikatuan ja duela 3 urte edo lan hartu genuela erabakia martxoaren 8an eta azaroaren 25ean agerraldi publikoak ez egitea, batez ere itzala ez egiteko mugimendu feministari, egun horiek mugimendu feministarenak dira, uste dugu errespetatu behar dela hori, baina bai egiten dugula lana gure barrura begira, sindikatura begira, eta ja hasi ginen salatzen kanpaina bat atera genuen salatzeko batetik komunikabideek emakumearen irudiaren inguruan egiten duten erabilera, eta baina baita ere instituzioei nolabait esanez honetan eskua sartu behar dutela eta mugak jarri behar dituztela, tresnak badituztelako hori egiteko, ez? Osan, kanpainaren aurkezpena aipatu duzu datorren astean eginen duzuela, ez? Bai, asteartean egingo dugu kanpainaren aurkezpena, egin genuen ja Bilbon, baina Nafarroan beti hor gabitzan ez, pentsatu dugu egokia dela ere Nafarroan aurkezpen hori egitea, eta ja kanpainak ez ziren parte bakarra zuen, eta zen komunikabide interpelazioa, eta hori ere indarkeria dela zela emakumeen kontra, eta bigarren atal honetan ja zuzentzen gara gehiago instituzioetara, tresnak badira, badaude legeak, aplikatu behar dituzte. Osangi, sindikalgintzarekin aurrera jarraituz, badakigu betidanik sindikatuak lan munduarekin, lan baldintzekin lotura zuzena izan dutela. Nola ikusten duzuen Nafarroan krisi gogorra hau izan eta gero, edo ez da pasa den, ezen pasa, nola ikusten duzue egoera eta zen nolako hausnarketa egiten duzue hau eta gero Nafarroan gelditzen zaigun egoeraren inguruan? Bai, Nafarroan eta beste herrialdetan ikusten dut egoera antzekoa dela. Ia da krisialdia beranduago etorri zela Nafarroara, datuak hor daude, eta datuak ekonomikoak, makroekonomikoiek hartzen baditugu, krisia pasatu da, ikusi du zelan langabezia jaitsi den, baina orain dugun arazoa da zenolako lanpostuak lortu ditugun eta zenolako egoeran gauden, ez? Eta horretan guk esaten duguna da krisia batzuentzat, betikoentzat edo bete esan da pasatu dela, baina langileentzat ez dela pasatu, ez? Eta ikusten ari garena da hor dauden lanaldi murriztuak direla gehienak, orduetakoak, ja ez da bakarrik diru kontu bat, ez dauela soldata duinik, ez daude baldintza duinik ere ez lan egiteko orduan, ez? Eta horrek zer nolako eragina izaten ari duen batez ere emakumeengan, ez? Nik ez dut emakumeen egoera bereziki larria dela lan munduan,
atzo izan zen soldata osturaren eguna edo Nafarroa dago estatu mailan bigarren lekuan Kantabriaren atzetik, ez? Orduan nik uste dut gauza horiek ere kontutan kezkatzeko modukoak eta nire oso ondo iruditzen zait ateratzen direnean gobernuak edo emoten langabeziaren datuak, baina beste datuak ere eman behar dira eta esan behar da benetan gertatzen ari dena, ez? Orain ari gara ikusten langile pobreak, ez? Hori pentsatzen badugu oso gogorra da, ez? Lana eukitzea, lanean egotea eta hala ere ezin bizirautea. Hori da, ez? Diru horrekin, gero beste datu batzuk ere atera ziren, ez? Duela gutxi badibidez Espainiaren kasuan, ez? 3 pertsonek bazutela ehuneko ezagitze portzentaiek, baina askoz ere, aberastasun guztia ez daitze ehuneko zen zehazki. Baina jendearen ehuneko 10 edo nola zen, 3 pertsona horiek bazuten aberastasun berdina. Hori, haientzat krisia argiago bukatu dela, haien enpresek igo dute IBEX horretan, baina guri geratu zaigu beste guztia, ez? Eta hori hitz egiten genuena, diru kontua da bai, baina baita ere eskubide kontua, ez? Nola geratu diren krisiaren ondoren, langile gehienak, lanpostuak eta baldintzak, ez? Lan baldintzak. Ikusten dut adibidez, hori batez ere krisi garaian eta gehien batez ere ardatza zen langabezia, ez? Gaur egun badirudi langabezi hori desagertzen ari dela, edo geroz eta gutxiago dagoela, naiz eta hor dagoen langabezi hori, baina badirudi sortzen diren lanpostu guzti horiek ez ze egoeratan dauden. Azkenean ze kontratu mota diren, ze prekarietate maila dagoen. Eta zenolako trampak ere egiten dituzten, ez? Gu baditu batez ere hori gertatzen da asko emakumeei batez ere, kontratu pilo bat lanaldi partzialekin, eta azkenean iaia lanaldi osoak betetzen dituzte ora komplementaria horiek eginez, ez? Lanaldi murriztu bat duzu, baina gero ez dakitzen bat ordu aparte sartu behar dituzu, ez? Orduan, hori, baldintzei buruz hitz egiten dugunean, horri buruz hitz egiten dugu, ez? Eta errealitatea batzutan ez da saltzen digutenaren berdina, Errealitatea gogorra da, bai, oso gogorra, batez ere baldintza horietan dauden langileentzat, ez? Oso gogorra eta nik uste dut beldurra asko dagoela ere, ez? Hori sindikatuetan ikusten dugu egunero. Lana galtzearena, presioa handia da lanpostuetan, lantokietan, ez? Batez ere orain eman delako lehen langilei buruz hitz egiten genuenean, langileriari buruz, ez? Gehienetan edo normalan ziren enpresa handiak, askotan, ez? Metalan lan egiten zuten gizonak, gehienak, ezagik zer, ez? Baina orain hori gero eta gutxiago ematen da, enpresa handi bat izatea ere babes ematen dizu, ez, lankidekin, orain gero eta baztertuago lan egiten dute, ez daude kontaktuan, ez, langileak haien artean, enpresa txikiak, presioa egitea asko errazagoa da ere, beldurra asko dago ere, hori esan behar da. Nafarroaren kasuan zuek antzeman duzue gobernu aldaketa, borondatea behintzat gauzak aldatzari begira. Nik uste dut, orain, gobernu aldaketa izan zenean, danok nahiko, ez dakit, postu ginen, ez? Urte asko eman ditugu penerekin, eta berri on bat bezala hartu genuen, eta berri ona izan zen. Baina egia da, lehenengo 2 urte hauetan egon garela pixka eta erzai, zer gertatzen zenaren zai, eta nik uste dut bukatu zaiela epe hori, ez, hasi behar dira gauzak egiten, serio hartzen, eta benetan nik pena ematen dit ikusten dudalako ausardi gutxi dutela, ez? Orain izan dugu hori negoziazioaren mahai horretan, ez? Ze ausardi gutxi. Eta hori bai guk eskatzen diegula aurrera pausoak emotea eta beste modu batean egin aldirela gauzak, ez? Oraintxe bertan zer izan duzu eskuartean? Beste egunean Igor Arroyo egon zen
lab sindikatutik, ez, kontseilu sozialaren inguruan, elkarrizketa sozialeko kontseiluaren inguruan hitz egiten, eta, borondate gehiago badagoela badirudi, baina, ez, pixkat ikusten dena da... Aipatzen dizuna, ez, borondatea bai, behintzat hitzetan, baina guk beti esaten dugu paperak dana aguantatzen du, edo zer gauza esan dezakezu eta idatzi dezakezu, baina gero emaitzak ikusi behar dira eta egon behar da hor ausardia horretan ere ez, Igorrek aipatu zuen, gu horre ere egon ginen, LAB-ela CGT eta Steilasekin batera, parlamentuaren aurrean, eta nik uste dut horrekin moztu behar dela ja. Langileon baldintzei dagokionez, itxaropentsu zaudete, gure egoerako bera egin dezake, etorkizun hurbilean, edo nola ikusten duzu? Nik uste dut etorkizun hurbilean, ez, baina, hombre, sindikalgintzan gaudenok nik uste dut gaudela sinisten dugulako beste mundu bat posiblea dela, ez, eta posiblea dela aldatzea eta buelta ematea, baina horretarako nik uste dut langileen arteko batasun egon behar dela, eta danok bat egin helburu horretan, ez? Baina bai, posiblea da, seguro. Azken aldean gertatu diren nazioarteko politikan, ez? Adibidez Donald Trump presidente izendatzarena edo Brexita, gauza guzti hau, badakigu eragin zuzena sortzen dutela, ez? Ekonomia munduan, eta guri ere horrek eragiten digu, hau guztia nola ikusten duzue? Ze hausnarketak egiten dituzue sindikatuaren barruan, gertakari guzti hauen inguruan? Guri guzti hau oso urrun geratzen zaio, esan dizut lehen ez, gure sindikatua sindikatu txikia da, gauza txikiak egiten ditugu, ez? Egunerokotasun horretan murgildutak daude, baina bai, gure artean komentatzen dugu eta keskatzen gaitu, baina, ez zaigu harritzen ere ez, zen nolako bakarrik estatuari begiratu behar dugu, zen nolako politikak eramaten ari diren, Europa mailan ere, askotan esaten dugu, jartzen dugu hor Trump oso gizon txarra bezala eta ze gauzak egiten dituen eta nahi duela harresi bat jarri eta hemen oso gertu dugu harresi handi bat, ez? Zane dute askotan pixkat gure buruari... Kanpora dugu eta barruan duguna ez, ez? Eta, hori da, lehen beldurrari buruz hitz egiten genuen lan munduan, baina politika mailan gauza bera, beldurra ari da horre sartzen, ez, eta jendearengan banatzen, eta nik uste dut horrek halako reakzioak ekartzen dituela. Horrekin apurtu behar da. Oso, bukatzeko martxoaren 2an, lehenago komentatu dugun moduan, lan istripuen inguruko manifestazio bat eginen duzue, honek ere kezkatzen zaituzte, ez? Bai, Nafarroan pasadan astean izan genuen beste hildako bat, beste esan behar dut, ja asko daramatzagulako. Lehen hitz egiten genuenean lan baldintzei buruz, orain ditugun lan baldintzek prekarietateak honek ekartzen du, ez? Azkenean azpikontrata, krisiarekin alde batera nik uste dut gehien sufritu zituzten bi gauzak izan ziren, batetik lan istripuen prebentzioa eta bestetik berdintasun planak. Horiek izan ziren zuzenean krisiaren eraginez edo aitzakiaz baztertu zituzten lehenengo gauzak enpresetan. Eta hori orain ordaintzen ari gara. Lan istripuak ezin dugu onartu pertsona lanera jutea eta hiltzea lan egiten. Hori nik uste dut onartezina dela eta muga jarri behar dizkigula ja. Hau dena konpontzen den. Mila esker Iratxe, eskerrik asko, oso interesgarria kontatu diguzuna, eta nahi duzuenean berriz ere gonbidatuta zaudete parte hartzera. Mila esker zuei. Eskerrik asko.